Amabitamoen puntxun, ez dakit ordu nola gabiltzen, herrikirolak ingo ditu, lau saien arteko lehia izango da. Bi semifinal jokatuko ditu aurrena. Bi kontra zozketa erabakita, hemen aurreko saion bulegogo eta mirako gaituko die. Gero ordu batak aldea proba bukatzen denen sari banaketa ingo dugu, baina aurretik Garbine Araburu labeko koordinatzaile nagusi hitzartze bat ingo du. Ordu bat aterritan ia Samartiko plazape hortan, txotxan irikiera ingo da, eta ordu biterditan ia Bazkariri ekingo diu. Bulegotako ekipoa, inguden Mikel Azkue haituko da, Urko Irastorza txingatan, Aitor Martinez Gizaproban, Axel Marinas Koeskolatan, eta Urko Toledotan Naiara Alberdi trontzan haituko dira. Beste alde honetan, kamiseta urdinekin, Ingudeako Eneko Ortiz, txingatan Iban Berdu Batiukoa, Gizaproban Luis Lasa, Koeskolatan Iker Urteaga, eta trontzan Beñat Idiak ez da Izaskun Ezkurra. Txalo bero bat. Ondo, kontatzen. Ez. Baina... Luis! Segi! Esti pasau. Venga, esto. Aupa Naiara eta Toledo, venga, aupa! Larte izate! A ver, kontu. Koeskolatan Mikel Fernandino eta trontzan Aitor Urkeo eta Josu Plazala. Ingureen Anar Gimendia haituko da, txingatu Aserortan, Aitor Sarri Gizaproban, Gugeiz Garmendia Koeskolatan eta Argider Bujik eta Xaga Garmendia trontzan. Txalo bero bat aio bide.
hemen berdintasuna hori, animo hori. Hiruien saia aurretik. Eta bulegoa ere azkeneko trontzan saioan hasita. Harrapatu gaitue, bai ez? Ontsa apustitiko garaie. Kalo bero bat, hirugarreko saiei. Boke golako fundamentu ginen bali maitu eta bizperti. Kalo bero bat, buleetako taldeai baita. Zoriona danoi. Claro,